Nik gogoratzen dut, gure umea jaio zirenean, kantatzen hasi ginela beraiei lokartzeko euskaraz, guri amak eta amamak eta kantatzen zigutena. Eta orduan horrela hezi ditugu, herri kantagintza, bertsoa, liburuak, komikiak, pelikulak euskaraz ikustea, joatea antzerkietara euskaraz, zerbait sentitzen zutenean kanta bat kantatu beraiek kontura zitezen, sentimentu hori adierazteko kanta batzuk badaude, eta orduan beraiek bizi izan dira eta bizi dira kulturaren inguruan asko eta referente askorekin, eta orduan nik uste horrek edukiko duela etorkizunean emaitza bat ekarriko du, eta nik uste dut tresna oso baliagarria ematen diegula horrekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.